DSB-aren legea reformatzeko zirriborro berriak are gehiago murriztu nahi ditu bakarrik bizi diren pertsonen eta adingabe bat ardurapen duten familien diru-sarrerak. Aurkeztutako dokumentuak 2012tik DSB-aren zenbatekoei 100% eta herenaren artean aplikatutako murrizketak mantentzen ditu. Era berean, DSB-aren zenbatekoaren indexazioa erretiratzen da, LGS-aren 100%an pentsiodunentzat edo 188an gainerako bizikidetza unitatentzat. Zenbatekoa irizpide argirik gabe ezarriko da, txandako Euskal Jaurlaritzak egokitzat jotzen duenaren arabera. 2012an sartutako murrizketa nagusietako bat eutsi zaio, alokairu etxebizitza partekatzen dituzten pertsonenganako penalizazioa. Etxebizitza berean, bizikidetza unitate bat baino gehiago bizi direnean, DSB-aren onuradun izan ala ez, zenbatekoa murriztu egingo zaie beranzko. 100%ko indize zuzentzaile aplikatuz. DSB reformatzeko proiektuak alokairurako laguntzen murrizketak mantentzen ditu. 2011an, 320 euro izan zen zenbatekoa, eta idezketa berriaren hilean 275 euro izango dira. Alokairuko gela baten batez besteko prezioa ere betetzen ez duen zenbatekoa. Gainera, DSB-a reformatzeko testu honek eutsi egiten dio lanbidek DSB jasotzen duten guraso bakarreko familiei egindako azken murrizketari. JardB 23 barne jarraibidearen bidez, horrek eragotzi egiten du haien independentzia ekonomikoa. Baldin eta banantze, dibortzio eta etxegabetxe baten ondorioz hartzen badituzte senidek eta ardurapen dituzten adingabeak, adin jakin batetik gorakoak badira. Idazketa berriarekin adingabearen gehieneko adina 3 urte dira.